Horre, lehen etorri gainien etxegain goiko unien txolirrota dana. Hor, nik urreta untzia dau, untzia, urkilu aldea, kaminuen. Amalauen, ja hartu benien, urronko unien, hor izan formazioa ejerzituna brigadak Naparroako hartzeko. Puesto eman due, lehen esan duena boruen, hauen txik. Formatu eusela, amako kontatzen zaban, zelan gertatu zen, mandue, etorri zela, mola etezan, franko etezan, ziurtatu barik. Bizitati bat, gero idatzi ben boitin indot, egon etezan, esaten da bizek ustot, ez dute, ez zila alkalen ondonungo, baina bat importanti egon behar zeban. Da dana formatu izeu zen. Brigada bir, brigada bak orduan behar, 500 edo 800 edo dana izango zen, baina bastante onditzik. Da, formatu ez zegoela, arengiketan dagoela, mandu hoi, bomba bat jauzu zen kaminoen. Zebitik ero gotata, ze beukien almena zabalondi esaten zegoen, zabalandi ganetik jauzu zen, da ezaban errebeto. Soldau tartea jauzu zen. Da gero, horti urten da, lehen ez dut esan, zebi hartu behenien, egunien, zera, ja amagosta, amalagoen jauzin zen, beha soldau sartu zinen, zabalanditik, hemen goizen dauenetik, hemendik, eurek ikuste bezan soldauek, zabalandik babesten zila, hemendik aldetik, pasau ziren, basaguren esatzeagon basue, orduan danak pagu ziren, paguek babestute, geurko gunien beha azu behar esateago, geurko gunien beha dauz, han zerak paguek, eta gero jantzaleku esateago leku bat, handik igor zeben, pinuek eukezan zeibik apur bat erdi inguru arte. Arre arte, gero besti dana deskudio arte zuen. Eta hemen ikuste bezan, amak zelan zoizan ataketan, gero bestaldea pasau eta Jose Bilda ataki. Hori bitxik erezi, bitxik erezi esan bala. Bomba jauzi zela, formazioen eusela, mando bat arengetan eula, gero zelan medirantza junzit.